Zuen bezala, gukietan indixek datoz, gero datoz, berdik zuzen doa, ez? Berezizak etorriko ditu. Guk bi hilo nagusia aktibatu ditugu, batetik kiroleria proiektua bidazeko dugu, kirol azpiegitu ez gain, komunian, mendibideak eta gero goikotasun eredu aktikoa sustatuko dituen proiektu izango da. Batzeko, adibidez, ibilbidea sustatzeko, azteko itzulia ibilbidea sustatuko dugu. Kirol azpiegituz etxekitarakoan proiektu nagusia dauzkagu, alde batetik kulturiko proiektua, eta bestetik Sakola, Toña, muneko instalazioa. Kulturite, ekialdi honetan egoan proiektuak izango da, eta batu gara kultura bitxinean, proiektu hau nahiko baratuta zagoela, eta gara izan. Garaia eta izan, disipline bat zegoela, proiektua egiteko zegoela. Berala garenean martxan eta 3 landero jarri egiten. Batetik, Luxailen kudeaketa, barkoz, urteko Luxailen ez dire akazteko udalaren, bigarrenik egintza planeamendua pribara dago, eraikitzeko, eta azkenik gara proiektu idaztera. Ez bezala, disiplinatu bestik izaudek, eta proiektua idatze gara dago, eta hau apirilean egiteko hartzeko askoa. Gana hori bidean, 2008an aurrean hasiko dira, eta 2027an bukatzeko